ba, ni naiz inmobiliaria baskongalaren inquilina eta kontratua ia bukatu zaio. Orduan, bueno, faxa bidalizidaten, esanez, ba, bukatzen zala, eta aukero eman zidaten, eta intuzioten, eta zitarrek inkuzion. Ba, jarraitzeko ia betero, ordaitzen, eta renovatzen nahi zinako kontratuarekin. Baina, karo, horre nago, ba, egoera batean, ez dakit, noiz zarte, eta zer gertatuko zaidan. Orduan, badakin nire erekinen, inmobiliaria baskongalan, monarkuta, egingo dutela pipi zuten pizteko, eta gian nerea ere izango dut pizteko.